kuadrilla eta jarri bat hilaran punta baten eta beste hilaran beste punta baten bestiak. Da erdi-erdi-erdixan, talde biren erdixan, jartzezan ikurri bat bandera, en banderas, esaten gendu. Eta jarri aurra, eta gero batek esate zabanean, ja! Antxitxika pixak. Da lehenago harrapatze zabanak, klaro, bueltatze zan bere taldera. Eta bestiak atzeti ba, ia jarraitzen harrapatze zaban, baina ez. Eta gero beste bat. Hare, ja izaban beria, eta gero beste bat. Da beste taldian ere, ba beste bat. Eta olaixi pasatze zan ba, goizak, errekroko orduak, eta izen bat izate zan, ordu erdi edo, ordu bete edo.